Egunon, ama. Egunon, Aitor. Hau da, gosaria. Goseak esnatu zara? Bai. Gainera zurekin gozaltzea nobedadea da. Lehen epaile zinenean, kafea ziztu bizen hartuta joaten zinen, goizero. Orain elkarrekin gozalduko dugu. Pozten naiz ba. Eta badakita zer ez dela Germanekin. Candido, bizia emango nik aikura kartzelatik ateratzeagatik. Kaixo? Andoni, kaixo. Lanera, loa? Bai, komisaria zai daukat. Elkarki joango gaituk. Arantza goazagu ere? Ni ibaiadetik joango naiz. Gero arte eta. Bai. Gero arte. Da, lagunak sari ez da? Jakina, baina ez dugu asko hitz egiten. Maite minduta jarraitzen dozu ez? Ez Lukasena bukatu da. Gainera ikusi duzu, ez dit inolako kasurik egiten. Bueno, ez dutza berere galdetu, zeuri baizik? Ba ez zenago Lukasekin maite minduta, baina kariño handia diot. Badakizu, ez da? Bai, Joanak esan dit. Bueno, joan beharra daukat. Enaiz bazkaltzera etorriko. Lasai ama, iritsiko di albiste beak. Lukas eta unai gizajo. Bueno, moldatuko dira. Nola ote dago Saba German. Sentitzen dut. Ez dugu etxiko, German. Animo.